Buktekiko irakurketak. Paul Galiko. Paul Galikoren Elur Antzara. Bigarren Mundu Gerran, Britainia Handia eta Frantzia nazien Alemaniaren aurka borrokatu ziren. 1940ko ekainean, Alemaniako armadak hondartza batean inguratuta izan zituen britainiarrak eta frantziarrak. Zehazki, ipar-ekialdeko Frantzian, Dunkirken. Gernikarako asmatu zituzten bonbardaketa teknikak erabili zituzten, ahalik eta britainiar eta frantziar gehien hiltzeko. Britainiarrek ez zuten gerraontzi nahikorik soldaduak etxera eramateko, eta horregatik, 700 bat itsasontzi txiki joan ziren haien bila, Ingalaterratik. 300.000 gizon baino gehiago salbatu zituzten Dunkirketik. Gure istorioa, Ingalaterrako hego-mendebaldean hasten da, Dunkirketik 161 kilometrora. Lokazti handia, Essex konderriko kostaldean dago. Txelmbari herriskaren eta sajoiek sortu zuten Wickeldroz ostra arrantzaleen auzoaren artean. Ingalaterrako azken leku basatietako bata. Lurralde baxua da, oso eremu zabala. Gatzaga handiek, lokatz lautadek eta itsasaldiek sortzen dituzten putzuetaraino heltzen dira hango belarrak. Ihiak eta erdi murgildutako zelaiak. Handik gertu, itsaso geldiezina dago. Itsasaldiek sigisaga egiten duten errekatxoak sortzen dituzte, eta urez beteta dauden zelaietan zabaltzen dira. Ematen du, zelai horiek gora eta bera egiten dutela itsasaldiekin batera, eta aldi berean, lurrak arnasa hartzen duela. Iluna da lurraldea, erabat bakartua. Lokaztietan eta gatzagetan bizi diren hegaztien ahotsek eta oihuek areagotu egiten dute bakardade hori. Antzarak, kaioak, zertzetak, ahate txistulariak, bernagorriak eta kurlintak dira, eta putzuz putzu ibiltzen dira. Animaliak baino ez dira bizi, eta ez da inor ikusten. Noiz edo noiz agertzen diren ehiztariak eta ostra arrantzale batzuk izan ezik. Sajoiek, han harrapatzen zituzten ostrak, normandiarrak Hastingsera iritsi baino lehen. Hango koloreak, grisak, urdinak eta berde apalak dira. Zerua ilun dagoenean, negu luzeetan, hondartzetan eta lokaztietan dauden urek, zeruaren kolore hotza eta ospela islatzen dute. Baina batzuetan, egunsentietan eta iluntzeetan, zerua zein lurra sutan egoten dira. Sugorriak eta urre kolorekoak argituta. Aelder ibai txiki eta bihurriaren ondoan, itsas lubeta zahar batago. Sendoa eta leuna da, ez du arrakalarik. Lurrak inbaditzen dituen itsasoaren aurkako gotorlekua da. Ipar itsasotik 5 kilometrora dagoen gatzaga batean barrena doa. Han biratu eta iparralderantz jarraitzen du. Gune hartan, lubeta zuloz beteta dago, apurtuta eta birrinduta. Itsasoak arraildura hoietatik sartu eta suntsitu egin du lubeta. Lurra, lubeta eta han zegoen guztia bere egin du itsasoak.
Itsasberetan, itsasargi abandonatu baten harri belztu eta apurtuak urazalean agertzen dira. Baita buiak bezala apurtzear dauden zuresien puntak ere hanemenka. Garai batean, itsasoaren ondoan zegoen itsasargia, eta Essexeko kostaldeko alarma argietako bat izan zen. Lurra eta itsasoa mugitu egin ziren denboraren poderioz, eta itsasargia orain ez da erabiltzen. Azken aldian, bizileku bihurtu zen berriro. Gizon bakarti bat bizi zen. Gizon makurra zen, baina haren bihotzak izugarri maite zuen basatia eta eizak harrapatutakoa zen oro. Itxuraz itxusia zen, baina edertasun handia sortzen zuen. Gure istorioa, gizon horri buruzkoa da. Baita pixkanaka ura ezagutu zuen neska bati buruzkoa ere. Neskak ez zuen gizonaren itxura groteskoa bakarrik ikusten. Barruan zeukana ere ikusten zion. Istorioa ezin da modu errazean eta segidan kontatu. Iturri askotatik eta pertsona askorengandik bildu da. Pasarte batzuk, gertaera bortitzak eta bitxiak ikusi dituzten gizonek kontatzen dituzte. Itsasoak berea den guztia berreskuratu du, eta lekua tapaki zimurtua balitz bezala estaltzen du. Eta hasieratik amaieraraino, dena ikusi zuen hegazti handi zuria, egoen amaieran luma beltzak zituena, bere jatorrizko iparraldeko lur ilun, izoztu eta isilitara itzuli da. Mila 1930ko udaberriaren amaieran, Philip Raiada Aelder ibaiagoan zegoen itsasargia abandonatura joan zen, bizitzera. Itsasargia eta haren inguruko lokazti eta gatzagetako hektarea ugari erosi zituen. Han bizi zen, eta han egiten zuen lan, bakarrik urte osoan. Margolaria zen, hegaztiak eta izadia margotzen zituen, eta zenbait arrazoi zirela medio gizartetik urrundu zen. Hilean bitan, txelbari herriskara joaten zen janari bila, eta orduan argi ikus zitekeen zerk eraman zuen bakardadean bizitzera. Hangoek gaizki begiratzen zioten gizonaren gorputz makurrari eta aurpegi ilunari. Konkorduna zen, eta ezkerreko besoa elbarri zeukan. Mehea zuen eta eskumutur inguruan okertua, hegazti baten atzaparraren itxuran. Azkar ohitu ziren gizonaren gorpuzkera bitxira. Txikia, baina indartsua zen. Buru erraldoi, ilun eta bizarduna, bizkarreko muinoa baino beraxeago zuen. Begi distiratsuak eta atzaparritxurako eskuak zituen. Eta margolari bitxi hori, itsasargian bizi dena, esaten zioten. Sarritan, itxuragabetasunak pertsonenganako gorrotoa sortzen du gizakion barruan. Baina Raiadarrek ez zuen gorrotatzen. Izadi osoa, animaliak eta gizakiak maite zituen. Asko maitatu ere. Bihotza errukiz eta ulermenez beteta zeukan. Elbarritasuna menperatu zuen, baina ezin izan zuen gainditu itxuragatik jasaten zuen arbuioa. Berak ematen zuen amultsutasuna bueltan ez jasotzeak behartzen zuen isolamendura. Inork ez zion ordainetan halakorik eman. Emakumeak usatu egiten zituen. Gizonei, ezagutu izan balute, pertsona atsegina irudituko zitzaiekeen. Baina bera ezagutzeko alegina egiten ari zirela pentsatze hutsak min ematen zion, eta alegin hori egiten zuen oro saiesten zuen. Lokazti handira etorri zenean, 27 urte zituen. Bidaia asko egindakoa zen ordurako, eta ausart borrokatu zen mundutik urruntzeko erabakia hartu baino lehen. Mundu horretan, ezin zuen beste gizonek bezala parte hartu. Upel itxurako bularrean artista baten sentiberatasuna eta emakume baten maitekortasuna giltzapetuta eduki arren, benetako gizona zen. Txalupa bat, margolanak eta hegaztiak zeuzkan bere bakarlekuan. Txalupa 5 metrokoa zen, eta trebetasun handiz gobernatzen zuen. Bakarrik, besteen begietatik urrun, ondo moldatzen zen esku okertuarekin. Sarritan,
Agin sendoak ere erabiltzen zituen haizete indartsuetan belak zabaltzen zirenean. Itsasadarrak eta itsasaldiek egiten zituzten errekak atzean utzi, eta itsasora joaten zen, egunak eta egunak pasatzera. Hegazti espezie berrien bila joaten zen, haiei argazkiak ateratzeko edo haiek marrazteko. Hegaztiak sarean harrapatzen ere trebe bihurtu zen. Harrapatu ondoren, bere estudiotik gertu zegoen itxiturako bildumara gehitzen zituen. Erreserba baten hasiera bihurtu zen. Hegaztiei etzien inoiz tiro egin, eta ehiztariei etzien ongietorririk egiten. Basatia zen guztiaren laguna zen, eta horren truke, haien adiskidetasuna jasotzen zuen. Urrian, Islandiatik eta Spitzbergenetik itxiturara hegan etortzen ziren antzarak izaten zituen etxekotuta. Zerua iluntzen zuten multzotan iristen ziren, eta inguruan burrunba entzuten zen gainetik azkar pasatzen zirenean. Bular zuriko branta musu zuriak ziren. Gorputza marroia, oin arrosak, lepo ilunak, aurpegi komikoak, aurrealde zuri nahasiak eta marra beltzez betetako bularrak zituzten. Espezie ugaritako ahate basatiak ziren. Ahate txistulariak, basateak, ahate buztanluzeak, zertzetak eta ahate mokozabalak. Raiadarrek azken lumak lotzen zizkien batzuei, geldirik gerazite zen. Huraxe zen, neguaren hasieran etortzen ziren hegazti basatiei, janaria eta babesa antzeudela jakinarazteko seinalea eta ikurra. Ehunka eta ehunka etortzen ziren, eta berarekin gelditzen ziren eguraldia epeldu arte. Urritik, udaberriaren hasierara arte. Orduan, iparraldera migratzen zuten berriro. Izotz lerrotik hegoaldera zeuden, ugaltze eremuetara. Raiada, zoriontsu zen ekaitzetan, hotz handia egiten zuenetan, janari eskasia zegoenetan edo ehiztarien armek garrasi egiten zutenetan, hegaztiak seguru zeudela jakinda. Pozten zuen halaber, ezagutzen zutela eta berarekin fidatzen zirela ikusteak. Izaki basati eta ederraiek guztiek, bere besoetan eta bihotzean hartzen zuten babes. Iparraldeko deiari erantzuten zioten udaberrian, baina udazkenean itzultzen ziren, eta orduan, garrasi eta karranka egiten zuten udazkeneko zeruan. Itsasargi zaharraren gainean, biraka hegan egiten zuten, eta gero lurreratu egiten ziren, berriro gizonaren gonbidatuak izateko. Raiadarrek, aurreko urteetatik gogoratzen eta ezagutzen zituen hegaztiak. Eta horrek guztiak poztu egiten zuen, bazekielako, nolabait, haien barruan zeudela bera eta bere babeslekua. Hegaztiek ere bazekiten hori. Zerua iluntzen zenean eta iparraizeak jotzen zuenean, bazekiten, harengana itzuliko zirela. Gainerakoan, bihotza eta harima margolanetan isurtzen zituen, lurraldea eta lurraldeko izakiak margotzen zituenean. Gaur egun, haren margolan oso gutxi geratzen dira. Kontu handiz gordetzen zituen, itsasargian eta haren goiko biltegietan metatzen zituen. Etzen konforme geratzen margolanekin, amore ematen ez zuen artista zen. Baina merkatura iritsi diren gutxiak maisulanak dira. Lokaztietan islatzen diren kolorez eta distiraz beteta daude. Hegaldiaren sentsazioa adierazten dute, eta ihiak mugitzen dituen goizeko haizetan hegaka ikusten dira hegaztiak. Bakardadea eta gatzez betetako hotzaren usaina margotzen zituen. Lokaztien betierekotasuna eta adingabetasuna, izaki bizidun basatiak, egun sentiko hegaldiak. Beldurrak margotzen zituen aireratzen, eta baita egodun itzalak ere, gauetan, ilargiaren gandik iesi. Azaroko arratsalde batean, Raiada lokazti handira etorri eta 3 urtera, neska bat itsasargira hurbildu zen itsas esitik.
zama zekarren besoetan. Asko jota, 12 urte izango zituen. Liraina eta lotxatia zen. Zikin eta txori bat bezain urduri zegoen. Baina zikintasunaren azpian, ederra zen, lokazti lamia bat bezain ederra eta misteriotsua. Sajoi petoa zen, gorputz sendokoa eta ile horia. Gorputza oraindik ez zuen buruarekin proportzioan. Begiak sakonak eta urdin ilunak zituen. Ikusi nahi zuen gizon itxusiaren beldur zen, neska. Hainbat istorio kontatzen zituzten hari buruz. Hango iztariek gorrotatu egiten zuten, beren zaletasuna eragozten zuelako. Baina besoetan zeramanaren premia beldurra baino handiagoa zen. Neskak bazekien, zingiretan jakinbide zuen, itsasargian bizi zen munstroak magia egin zezakeela zaurituta zegoen oro sendatzeko. Ez zuen raia da lehenago inoiz ikusi. Ia ies egin zuen estudioaren atean agertu zen gorpuzkera iluna ikustean. Gizona neskaren urratsak entzutean agertu zen. Buru ilun eta bizarduna zuen. Konkor beldurgarria eta atzapar itxurako esku okertua. Neska gizonari so geratu zen. Lokazti txori bat bezala, egan ies egiteko prest. Baina gizonak ahots sakon eta atseginez hitz egin zion. Zer duzu, neskato? Geldiri geratu zen neska, eta gero, lotxati, hurbildu egin zen. Besoetan zeukana, hegazti zuri handi bat zen, eta erabat geldirik zegoen. Hegaztiak odol orbanak zituen lumaje zurian, eta neskak amantalean. Neskak gizonaren besoetan jarri zuen hegaztia. Aurkitu indet, jauna, zaurituta dao, bizirik aldao. Bai, uste dut baietz. Sartu, neskato, sartu. Raia da, barrura sartu zen hegaztia besoetan. Mahai baten gainean jarri zuen, eta hegaztia ahul-ahul mugitu zen. Neskaren jakin-mina beldurra baino handiagoa zen. Gizonari jarraitu zion, eta ikatz suak epelduta zegoen gela batera sartu zen. Hormetan zeuden kolorezko margolan ugariek distira ematen zioten gelari, eta hango usaina ezoikoa baina atsegina zen. Hegaztiak hegalak arrotu zituen. Ondo zeukan eskuarekin, luma erraldoietako bat zabaldu zuen Raiadarrek. Lumaren punta, beltza eta ederra zen. Raiada, hegaztiari begira, liluratuta geratu zen. Neskato, non aurkitu duzu? Lokaztian, jauna, eiztariak eoten dian lekuan, zer da, jauna? Elurrantzara da, eta Kanadatik etorri da. Baina, nola arraio etorri da onaino? Ematen zuen elurrantzara izenak ez zuela esanairik neskarentzat. Neskaren begi sakon eta urdin ilunek distira egiten zuten aurpegi mehe eta zikinean. Arreta handiz zegoen hegaztiari so. Esan zion, sendatuko dezu, jauna? Bai, erantzun zion Raiadarrek. Saiatuko gara. Etorri, lagundu egingo didazu. Apal batean baziren guraizeak, bendak eta oholtxoak. Gizona izugarri trebea zen, atzaparro kertu erabiltzen zuen gauzei heltzeko. Gizonak esan zion, tiro egin diote, gaixoa. Hanka apurtua dauka, baita egoen amaierako lumak ere. Baina ez dago larri. Begira, azken lumak moztuko dizkiogu. Horrela benda jarrial izango diogu. Udaberrian, lumak hasiko zaizkio berriro, eta egaldatu ahal izango da. Gorputzari estu lotuko diogu, sendatu baino lehen ez mugitzeko. Eta gero, oholtxo egingo diogu, hankarako. Beldurra ahaztuta, umeak liluratuta begiratzen zion gizonari. Hegaztia sendatzen ari zen bitartean. Gizonak istorio zoragarri bat kontatu zion oholtxoa hanka apurtuari lotzen zion bitartean. Hegaztia gaztea zen, ez zuen urtebete baino gehiago. Iparraldeko lurralde batean jaio zen, oso urrutiko lurralde batean. Ingalaterrarena zen lurralde hura, eta itsasoa zeharkatu behar izan zuen haiengana iristeko. Hegoalderaino egin zuen egan, elurrari
izotzari eta hotz latzari ihes egiteko. Ekaitz erraldoi batek harrapatu zuen, zurrunbiloka mugiarazi eta astindu egin zuen. Ekaitza benetan beldurgarria izan zen. Hegaztiaren hegoak baino indartsuagoa, edozein gauza baino indartsuagoa. Egun eta gauetan zehar, ekaitzak ez zion atsedenik eman, eta hari aurre eginez egan egitea baino ez zuen izan hegaztiak. Azkenean, ekaitzak indarra galdu zuenean, hegaztiaren sen fidagarriak hegoaldera eraman zuen berriro. Lurralde ezezagun batera iritsi zen, eta inoiz ikusi ez zituen hegazti arrotzez inguratuta aurkitu zuen bere burua. Azkenean, sufrimenduek ahituta, lokazti berde eta atsegin batean lurreratu zen atseden hartzeko. Han, ehiztari baten tiroak jo zuen. Ongi etorri garratza izan du bisita egin digun printzesak. Amaitu zuen Raiadarrek. Printzesa galdua deituko diogu. Eta egun batzuk barru, asko hobeto sentituko da. Ikusten? Patrikatik zerealale eskukada bat atera zuen. Elurrantzarak, begi borobil eta marroiak ireki, eta mokadu bat jantzuen. Umeak, poz-pozik, barre egin zuen, eta bapatean, non zegoen konturatu eta beldurtu egin zen. Hitzik esan gabe, buelta eman, eta atetik ihes egin zuen. Itxaron, oihu egin zion Raiadarrek, eta atarira joan zen. Han gelditu egin zen. Atearen markoan, haren gorputz handi eta iluna ikusten zen. Neska dagoeneko joana zen itsasesitik, baina ahotsa entzun zuenean geldirik geratu zen, eta atzera begiratu zuen. Zein da zure izena, ume? Friza. Zer? Esan zion Raiadarrek. Friza, non bizi zara? Arantzaleekin, Wikeldrozen. Auzoaren izena, sajoien ahoskera zaharrean esan zuen. Itzuliko alzara bihar edo etzi, printzesa nola dabilen ikustera. Neska gelditu egin zen, eta Raiadarri hegazti basatiak etorri zitzaizkion berriro gogora, izuturik egan atera aurreko instantean. Baina neskaren ahotsa hula entzun zuen. Bai. Eta orduan, joan egin zen. Haizeak haren ile horia astintzen zuela. Elurrantzara azkar sendatu zen. Negu betean, jadanik errenka zebilen itxituran kide zituen antzara mokolaburrekin. Ez horren beste, branta muzuzuriekin. Raiadarrengana hurbiltzen ikasi zuen gizonak ari deitzen zionean. Eta umea, Friza, sarritan joaten zen bisita egitera. Raiadarrenganako beldurra menperatuta zeukan. Liluratuta zegoen, urrutiko lurraldetik etorri zen printzesa zuri bitxiarekin. Lurralde hori arrosa kolorekoa zen Raiadarrek erakutsitako mapan ikusi zuenez. Mapa horretan, hegazti galduaren ibilaldi ekaiztsua irudikatu zuten. Jaioterritik, Kanadatik, Essexeko lokazti handira etorri zen. Ekaineko goiz batean, antzara mokolaburren talde batek ugaltzeko lurren dei indartsuari erantzun zion. Negua itsasargian pasatu ondoren, lodi eta ondo elikatuta zegoen hegazti taldea. Motel aireratu ziren, eta gorantz egin zuten, gero eta handiagoak ziren borobiletan. Haiekin batera joan zen elurrantzara. Gorputz zuriak eta azken luma beltzek udaberriko eguzkitan distira egiten zutela. Kasualitatez, Friza itsasargian zegoen. Bere oihuak Raiada azkar aterarazi zuen estudiotik. Beitu, beitu printzesa, ba aldijua. Raiadarrek zerura begiratu zuen, eta desagertzen ari ziren tantoak ikusi zituen. Bai, esan zuen. Eta konturatu gabe neskaren hizkeran mintzatu zen. Printzesa etxea dijua. Entzun, agur esaten nahi da. Zeru garbitik, antzara mokolaburren garrasia entzun zuten,
eta hori baino ozenago, elurrantzararen nota garbiagoa. Tantoak iparralderantz joan ziren, ube txiki bat osatuz. Ondoren, ube hori txikitu eta desagertu egin zen. Elurrantzara joan zenean, Frizak itsasargira bisitan joateari utzi zion. Raiadarrek bakardadea nolakoa zen ikasi behar izan zuen beste behin ere. Uda horretan, gogoratzen zuena oinarri, margolan bat egin zuen. Ume lirain eta zikin bat agertzen zen margolanean. Ile horia zuen, azaroko haizeak astinduta. Besoetan, zauritutako hegazti zuri bat zeukan. Urriaren erdialdean, miraria gertatu zen. Raiada itxituran zegoen, hegaztiei jaten ematen. Ipar-ekialdeko haize grisak jotzen zuen, eta lurrak amore ematen zion igotzen ari zen itsasaldiari. Itsasoaren eta haizearen zaratez gain, nota garbi eta altu bat entzun zuen Raiadarrek. Iluntzeko zerura jaso zituen begiak, eta tanto txiki bat ikusi zuen. Gero, ametxeko izaki zuri beltz batek, buelta bat eman zuen itsasargiaren inguruan. Azkenean, itxituran lurreratu zen, eta garrantzitsua izango balitz bezala, gizonari hurbildu zitzaion, handik inoiz alde egin izan ezpalu bezala. Elurrantzara zen, ez zegoen zalantzarik. Raiada unkitu egin zen. Non egon ote zen? Kanadan ez, hori ezinezkoa zen. Ziuraski, uda Groenlandian edo Spitzbergen pasatu zuen, antzara mokolaburrekin. Gogoratu egin zen, eta itzuli. Raiada hurrena Txelmbarira janari bila joan zenean, mezu bat utzi zion postetxeko langileari. Mezuak harrituta utziko zuen. Esaiozu Frizari, Wickeldrothen arrantzaleekin bizi denari, printzesa galdua itzuli egin dela, esan zion. 3 egun geroago, Friza, lehen baino altuago, oraindik ere modu baldarrean jantzita, lotxati hurbildu zen itsasargira, elurrantzarari bisita egiteko. Denbora igaro zen. Lokazti handian, itsasaldien altuerak, urtaroen iragaite motelak, hegaztien joanetorriek eta Raiadarrentzat, elurrantzararen etorrerek eta irteerek markatzen zuten denbora. Handik kanpo, mundua bor zegoen, zalapartaka eta burrunbaka. Mundua eztanda egitear zegoen, baita dena suntsitzear ere. Baina horrek ez zuen oraindik, Raiadak eskatzen, ez da Friza ere. Erritmo natural eta berezian bizi ziren, eta umea gero eta ausartagoa zen. Elurrantzara itsasargira etortzen zenetan, neska ere etorri egiten zen, bisita egiteko, eta Raiadarrek lagunduta, hainbat gauza ikasteko. Elkarrekin joaten ziren txalupa azkarrean, Raiada oso abila zen ura gobernatzen. Handitu zijoan hegaztien koloniarako, hegaztiak harrapatzen zituzten. Gizonari esker, lokaztian egan egiten zuten hegazti guztien ohiturak ikasi zituen umeak. Kaiotik hasi eta ipar belatzeraino. Batzuetan, Frizak janaria prestatzen zuen Raiadarrentzat, eta pinturak nahasten ere ikasi zuen. Baina elurrantzara udako lurretara itzultzen zenean, umearen eta gizonaren artean langa bat sortzen zela ematen zuen, eta Friza ez zen itsasargira joaten. Urte batean, hegaztia ez zen itzuli, eta horrek lur jota utzi zuen Raiada. Gauza guztiak amaitu zitzaizkiola ematen zuen. Etenik gabe margotu zuen neguan, baita hurrengo uda osoan ere, eta ez zuen umea behin ere ikusi. Baina udazkenean,
Berriro entzun zuen oihu ezaguna zeruan. Hazi egin zen. Hegazti zuri erraldoia lurreratu egin zen. Etorrera, irteera bezain misteriotsua izan zen. Pozez gainezka, Raiadarrek itsasontzi hartu, txelbarira joan eta postetxeko langileari mezua utzi zion. Bitxia izan arren, mezua utzi zuenetik, hilabete baino gehiago igaro zen Friza itsasargian agertu arte. Raiada, bere harridurarako, gauza batekin konturatu zen. Jadanik etzen umea. Hegaztia, handik joan eta itzuli etzen urtetik, gero eta goizago bueltatzen zen. Hain zegoen etxekotuta, Raiadarren atzetik ibiltzen baitzen. Estudioan ere egoten zen, ura lanean ari zen bitartean. Mila 1940ko udaberrian, hegaztiek garaia baino lehen migratu zuten lokazti handitik. Mundua sutan zegoen. Bonbaketarien burrunbek eta marruek, leherketa danbadatsuek hegaztiak beldurtzen zituzten. Maiatzaren batean, Friza eta Raiada itsas esian zeuden, elkarren ondoan. Azken antzara moko labur eta branta musu zuri libreak itxituratik ateratzen ikusi zituzten. Neska, garaia, liraina, airea bezain librea eta ederra zen. Gizona aldiz, iluna, groteskoa, bizarduna eta buru handia. Zeruari so zegoen. Haren begi ilun distiratsuak, antzarek bere negaldian sortzen zuten formari begira zeuden. Beitu, Filip, esan zion Frizak. Raiadarrek haren begiradari jarraitu zion. Elurrantzara airean zen, hego erraldoiak zabalduta, baina baxu zebilen egan, eta behin haiengandik oso gertu pasatu zen. Une hartan, azken luma punta beltzek laztandu egingo zituztela ematen zuen, eta hegaztiaren igarotze azkarra sentitu zuten. Itsasargiaren inguruan, buelta bat, 2 eman zituen. Gero, lurreratu egin zen berriro antzara lotuak zeuden itxituran, eta jaten hasi zen. Ez tijua, esan zuen Frizak, ahotsean lilura agertuz. Ematen zuen hegaztiak, gertu pasatu zenean neska sorgindu egin zuela. Printzesa gehatu ingoa? Bai, erantzun zion Raiadarrek. Bere ahotsean ere unkidura nabaria zen. Geratu egingo da. Ez da inoiz joango hemendik. Printzesa galdua orain ez dago galduta. Hau bere etxea da orain, berak erabaki duelako. Antzarak eragin zion xarma, hautsi egin zen, eta bapatean, Friza konturatu zen, beldur zela. Neska beldurtzen zuten gauzak Raiadarren begietan ikus zitezkeen. Gizonak neskari begiratzen zionean, gizonaren nahiak eta bakardadeak eta haien artean zeuden esangabeko gauzek beldurtzen zuten neska. Sakonak ziren gauza haiek, gero eta sakonagoak. Raiadarren azken hitzak behin eta berriz entzuten zituen neskak bere barruan. Gizonak berriro esan balizkio bezala. Bere etxea hau da orain, berak erabaki duelako. Neskaren sen azkarrak gizonaren barnean zeuden gauzak sentitu eta ulertu egin zituen. Gizonak deformatua eta groteskoa sentitzen zelako esan ezin zizkion gauzak. Normalean, gizonaren ahotsak lasaitu egingo zukeen, baina orain, haren isiltasunak eta esan etzizkion gauzek beldurra handitu zioten. Emakume senak, oraindik ulertu ezin zuen zera hortatik ihes egiteko esan zion. Hauxe esan zion Frizak. Junin berdet, agur, pozten naiz printzesa gehatu dalako.
Oain etzea hain bakarrik egongo. Biratu eta azkar joan zen. Gizonaren, agur, Friza, mamu ahul bat bezala iritsi zitzaion belarrietara. Lokaztiko belarren soinuak ia itota. Azken begirada emateko biratzera ausartu zenean, urrun zegoen. Raia da, itsas esiaren gainean zegoen oraindik. Tanto ilun bat zen, zeruaren aurrean. Neska lasaitu egin zen. Beldurra beste zerbaitek ordezkatu zuen. Galera sentsazio bitxia zuen. Hain zen sentsazio zorrotza, une batez, geldiarazi egin baitzuen. Orduan, motelago, aurrera jarraitu zuen. Eta zeruari begira zegoen itsasargitik eta haren azpian zegoen gizonaren gandik urrundu zen. Hiru aste baino gehiago pasa ondoren, Friza itsasargira itzuli zen. Maiatza amaitzear zegoen, eta eguna ere bai. Ordurako, iluntze luze eta horia, ekialdeko zeruan zegoen zilarrezko ilargiari bide ematen ari zitzaion. Itsasargiran zijoala, Raiadarrek esan bezala elurrantzara benetan geratu eginote zen jakin behar zuela esaten zion Frizak bere buruari. Behar bada, azkenean joan egin zen. Baina, itsasesian barrena zijoala, hegaztiaren berri jakiteko irrikan zegoen. Eta batzuetan, konturatu gabe, pausoa azkartzen zuen. Frizak, Raiadarren argiontziko argi horia ikusi zuen nasa txikian. Eta antzegoen gizona ere. Txalupa itsasgorak kulunkatzen zuen. Eta Raiada ura betetzen ari zen. Urez, janariz eta brandi botilez. Neskaren urratsak entzun zituenean biratu egin zen. Eta neskak zurbil zegoela ikusi zuen. Gizonaren begi ilunak normalean atseginak eta lasaiak ziren, baina orain zirraraz bete ziren. Egiten ari zen esfortzuarengatik arnasa sakon hartzen ari zela ere konturatu zen neska. Bapatean Friza asaldatu eta elurrantzara zahaztu zen. Filip, bazuaz? Raiadarrek etena egin zuen agurtzeko. Neskak inoiz ikusi ez zuen zerbait igarri zion aurpegian. Distira eta begirada berezia. Friza, posten naiz, etorri zarelako. Bai, joan egin behar dut. Bidaia laburra izango da. Itzuliko naiz. Ohikoa zuen ahots atsegina barruan eta isilean gordetzen zituen gauzek zakartu zuten. Frizak galdetu zion. Noa joan behar dezu? Orduan, hitzak jarioan atera zitzaizkion Raiadarri. Dunkirkera joan behar zuen. 160 kilometroko bidaia izango zen, itsasoan zehar. Lurreko armada britainiar bat hondartzan harrapatuta zegoen, eta alemaniarrak iristear zeuden britainiarrak suntsitzeko. Portua sutan zegoen, eta egoera itxaropenik gabea zen. Raiadarrek herriskara janari bila joan zenean entzun zuen albistea. Gobernuaren deiari erantzunez, txelbariko gizonak itsasora ateratzen ari ziren. Mugizitezkeen atoiontzi, arrantzaontzi eta ontzi guztiak ipar itsasoa zeharkatzen ari ziren. Soldaduak hondartzatik salbatu behar zituzten. Hondartzaraino iritsi ezin ziren gerraontzi eta garraiontzietara eraman behar zituzten, alemanen tiroetatik ahalik eta gizon gehien salbatzeko. Frizak, entzun hala, bihotza hiltzen ari zitzaiola sentitu zuen. Gizona txalupa txikian itsaso handira joango zela esaten ari zen. Bidaia bakoitzean 6 gizon eraman zitzakeen, behar bada 7. Bidaia asko egin zitzakeen hondartzaren eta ontzi handien artean. Neska gaztea zen, landugabea, hitz gutxikoa.
Ez zuen gerra ulertzen, ez da Frantzian gertatzen ari zena ere, ez da armada harrapatuarena ere, baina senak esan zion arriskua bazegoela. Filip, junin beraldezu, etzea itzuliko, zeatik jun berdezuzuk. Ematen zuen Raiadarren asaldura lasaitu egintzela lehenengo hitzerreka bota ondoren, eta dena azaldu zion, ulertzeko moduan. Esan zion, ehiztariek harrapatutako hegaztiak bezala daude gizonak, hondartzan uzkurtuta Friza. Aurkitu eta babeslekura ekartzen genituen hegazti zaurituak bezala. Haien gainean burdinazko belatz handiak, zapelatzak eta iparbelatzak dabiltza. Eta ez daukate burdinazko harrapakin haietatik babesterik. Galduta, ekaitzak usatuta eta jazarrita daude, duela urte asko elurrantzara zegoen bezala. Orduan lokaztietatik ekarri zenidan, eta sendatu egin genuen. Laguntza behar dute maitea, gure hegaztiek laguntza behar izan duten bezala. Eta horregatik joan egin behar dut. Egin dezakedan gauza bat da. Bai, egin dezaket. Behingoz gizona izan naiteke, eta parte har dezaket. Friza Raiadarri begira zegoen. Asko aldatu zen gizona. Lehenengo aldiz ikusi zuen etzela itxusia edo deformea. Oso ederra baizik. Gauzak antzaldatzen ari ziren Frizaren barnean. Esan egin behar zituen, baina ez zekien nola esan. Zurekin jungo naiz, Filip. Raiadarrek ezetz esan zion buruarekin. Ontzian egongo bazina soldadu bat atzean utziko genuke, eta beste bat, eta beste bat. Bakarrik joan behar dut. Gomazko berokia eta botak jantzi zituen, eta ontzian sartu zen. Eskua zagurtu, eta zera esan zion. Agur, hegaztiak zainduko dituzu, itzultzen naizen arte, ez da Friza? Frizak ere eskua erdi altxatu zuen. Jainkoak lagun diezazula, esan zion, antzinako moduan. Hegaztiak zainduko ditut, Jainkoak lagun diezazula, Filip. Eguna ilundu egin zen. Ilargiaren zati baten, izarren eta iparraldeko distiraren argia zegoen. Friza itsasesiaren gainean geratu zen, eta txaluparen bela itsasadar zabaletik desagertzen ikusi zuen. Bapatean, egoen soinu azkarra hurbildu zen bere atzean zegoen iluntasunetik. Zerbait bere ondotik pasatu zela sumatu zuen. Gaueko argian, elur antzararen ego zuri eta mutur beltzen distira ikusi zuen. Baita aurrerantz makurtuta zeukan burua ere. Hegaztia gorantz igo zen, eta itsasargiaren gainetik hegan egin zuen. Orduan, erreka bihurriaren gainetik jarraitu zuen, Raiadarren belarantz. Haizeak geroz eta indartsuago jotzen zuen, eta bela makurtzen ari zen. Hegaztia gizonaren gainean ibili zen bueltaka, itzuli zabal eta motelak eginez. Bela zuria eta hegazti zuria denbora luzez ikusi ahal izan ziren. Zaindu zazu, xuxurlatu zion Frizak elurrantzarari. Azkenean, bietako bat ere ikusi ezin izan zuenean, biratu, eta motel eta burumakur itzuli zen Friza, itsasargi hutsera. Une honetan, gure istorioa zatitu egiten da. Zati bat, baimenarekin zeuden soldadu batzuek kontatu zuten Londreseko ekialdeko Koroa eta Gezia tabernan. Antzara zen, antzara alu bat egiatan, esan zuen Poton soldaduak, maiestatearen Londreseko musketari erregimentukoak. Ala fede, esan zuen, hankak gaizki zeuzkan artilleriako soldadu batek. Antzara bat zen bai, jok ere gizon hau antzegoen. Dunkirkeko kez beteriko zeru zikinetak irastunetik jausi zen. Xuria zen, beltza zuen hegaletan, eta bonbaketari bat bezala, bueltaka zebilen zeruan. Jokek errantzuen, gureak egindik, heriotzaren aingerua iritsi duk. Arraio, erranuen,
Antzara madarikatu bat duk. Churchillen mezu bat ekartzera etorri dukonat. Ea hondartzan ongi pasatzen ari gareni. Seinale bat duk. Hori duk, seinale madarikatu bat. Hemendik aterako gaituk, mutil. Dunkirken eta Lapaniren artean zegoen hondartza batean deskantzatzen ari ginen, uso madarikatu batzuk bezala. Victoria Lubetaren gainean bezala, Alemaniarren tiroak hartzeko prest. Eta ederki jogintuzten, gainera. Gure gibelean, ondoan eta gainean ziren alemaniarrak. Metraila eta lergailuarekin jogintuzten, eta airetik tiro egiten ziguten hegazkinetatik. Eta kostaldetik hurbil Kentish Maid itsasontzia zegoen, txangoak egiteko ontzi bat. Margate portutik hartzen nuen, udatan, aunitzetan. 30 penike balio zuen bidaia bakoitzak. Hortzegoen, gure zain, hondartzatik 1,5 kilometro. Hor ginen, hondartzan etzan da, madarikazioak erraten itsasontzira joateko modurik ez zegoelako. Estuka batek atakatu zuen itsasontzia. Lehergailuak haren ondoan bota ez zituen, urak gora egin zuen, jauregiko iturriak bezala. Ikuskizun ikaragarria izan zen. Orduan gerra ontzi bat hurbildu zen eta ez, horrela ez duk eginen, errantzion estukari. Baina alemaniarren bertze hegazkin batek eraso zuen ontzia, eta jo egin zuen. Eta erre egin zen, nola erre ere. Ondoratu baino lehen, erre zen. Kea eta usainak kostalderaino ailegatu ziren. Dena horia eta beltza zen. Eta hortik etorri zitzaigun, antzara madarikatua. Hondartzara harrapatuta ginen, eta antzara bueltaka zebilen, gure gainean. Eta orduan bapatean belaontzi txiki bat agertu zen, lasai-lasai. Aberats bat bezala Henlein, igande arratsaldean. Nortzen, galdetu zion tabernan zegoen zibil batek. Bera, guztiok salbatu gintuena. Metraila ekaitzaren erdian egin zuen bidea, alemaniarren hegazkin baten azpian. Hegazkinar kondoratu zuen, 30 minutu lehenago, Ramsgate portuko ontzia, gu salbatzen alegindu zena. Ura aparrez beteta zegoen, lehergailuek eta balek hautsia, baina ari berdin zion. Haren itsasontzian, ez zegoen erretzeko edo lertzeko petroliorik, eta balen artean mugitzen zen. Sakonera txikiko uretara etorri zen, sutan zegoen, gerraontziaren keaz inguraturik. Gizon txikia zen, iluna eta bizarduna. Eskutzat atzapar madarikatua zuen, eta sorbaldan konkorra. Soka bat zuen ahoan, xuria eta distiratsua zen, bizar beltzaren artean ikusten zitzaion. Esku ona lemaren gainean zuen, okerrarekin etortzeko keinuak egiten zituen. Eta haren gainean, bueltaka eta bueltaka antzara madarikatua zebilen. Jokek, gizon honek errantzuen, ala fede, orain bai, dena amaitu duk. Deabrua gure esketorri duk. Jo egin ditek eta ura ez duko hartu. Baizera, erranion. Jainkoaren antza handiagoadik, deabruarena baino. Eta egia zen, txikitan igandetan leitzen genituen liburuetako irudietan, jaunak hartzen zuen, itxura zuen. Aurpegi xuria, begi ilunak eta bizar beltza, bere ontzi eta guzti. 7 eraman alditut, bidaia bakoitzean, oihu egin zigun hurbildu zenean. Gure ofizialak oihu egin zion. Aitzongi mutil, zuek hurbilen zareten 7, sartu. Uretan ibili ginen, bere ganaino. Agitz nekatuan nintzenez, ezin nintzen ontziaren bazterretik igo. Baina berak tunikaren lepotik heldu, tira egin eta barrenera errantzidan. Goazen, hurrengoa, eta sartu egin nintzen. Agitz indartsua zen gizonura. Orduan, bela paratu zuen. Metrailak erabat zulatua zegoen, eta oihu egin zigun. Txaluparen beko aldean egon, mutilak. Behar bada zuen lagun batzuekin topo egingo dugu eta. Joan egin ginen. Ni haren ondoan nintzen, popan. Soka bat hortzen artean zuen, bertze bat atzaparrokerrean, eskuineko eskua, lemaren gainean. Kostaldeko gibelean zeuden artilleriako kainoien balek bustigintuzten, eta gizonak apar artean gidatu zuen txalupa. Eta hor zegoen, antzara famatua, jira eta bira, oihuka haizearen ahotsaren eta alemaniarren arrabotsaren gainean. Morris bat Winchesterreko ingurabidean bezala.
Antzara seinalea zela erranion Joki. Begiratu, errukiaren aingeru madarikatu batuk. Gizonak, soka hortzen artean lema gidatuz, irribarre egin zion antzarari. Betidanik ezagutuko balu bezala. Kentish Maid ontziraino eraman gintuen. Buelta eman eta bertzekarga baten eski joan zen. Hainbat bidaia egin zituen, arratsaldean eta arratsean. Dunkirke sutan zegoen, eta horregatik bazuen nahiko argi. Ez dakit zenbat bidaia egin zituen, baina berak eta Thames Yacht Kluben ontzi batek eta Pool herriko salbamendu txalupa batek guztiok salbatu gintuzten inpernuko zulo hartatik. Gizon bat bera ere galdu gabe. Azken gizona ailegatu zenean abiatu egin ginen. Itsasontzia 200 lagunentzakoa zen eta 700 ginen. Atera ginenean, antzegoen gizona. Kasu egin zigun eta Dunkirke aldera joan zen. Hegazti alboan zuela. Arraioa, bitxia izan zen antzara handi famatura egaka ikustea. Txalupari buelta eta buelta, suz argituriko aingeru xuri bat bezala, kearen aurrean. Bertze estuka batek atakatu gintuen bidaiaren erdian. Baina pilotua gaupasa egina izango zen eta ez gintuen jo. Goizerako Ingalaterran ginen, salbu. Ez genuen inoiz jakin ze gertatu zitzaion gizonari. Ez da nortzen ere. Bazituen konkorra eta txalupa hori bai. Agitz gizon hona zen lagunura. Jainko maitea, esan zuen artillariak. Antzara handi bat, batek daki. Brook kaleko ofizialen klub batean, armadako ofizial erretiratu bat, 65 urtekoa, Dunkirkeko ebakuazioko esperientzia kontatzen ari zen. Keith Brill Udener komandantea zen. Goizeko 4 esnatu zuten, eta Limehouse auzoko atoiontzi okertu batean Doverreko itsasartea zeharkatu zuen. Tamesis ibaiko gabarra lerro bat araño tiratu zuen atoiontziak, eta soldaduz beteriko gabarra 4 aldiz itzuli zen Ingalaterrara. Azken bidaian tximinia bala batek zulatuta iritsi zen. Eta ontziaren ertzean ere bazegoen zulo bat. Baina komandanteak Doverreraino eraman zuen atoiontzia. Ebakuazioaren azken 4 egunetan alemaniarrek lehertutako Brisbane eta Yarmouth herrietako 3 itsasontzi txikitatik atera behar izan zuen armadako erreserbako ofizial batek hala galdegin zion. Entzun alduzu noizbait, antzara basati bati buruzko zurrumurru bitxiren bat. Hondartza guztietan kontatzen zen. Ekarri nituen gizon batzuek ari buruz hitz egin zuten. Antza denez, azken egunetan Dunkirken eta Lapanen artean agertzen zen batzuetan. Ura ikusten zuena, onik ateratzen zen azkenean. Halako zerbait zen. Esan zion Brill Udenerrek. Antzara basatia. Nik etxekotuta ikusi nuen bat. Oso esperientzia bitxia izan zen. Tragikoa ere bai, nolabait. Eta guretzat, zorionekoa. Kontatu egingo dizut. 3. aldiz, itzultzen ari ginenean gertatu zen. 6 inguruan. Txalupa abandonatu bat ikusi genuen. Barruan, kapa bat edo gorpu bat zeuzkala ematen zuen. Eta hegazti bat zegoen, karelean pausatuta. Norabidea aldatu genuen eta hurbilago geundenean ondo begiratu genuen. Ene jainkoa. Gizon bat zen. Edo gizona izandakoa, gizajoa. Metrailak hil zuen. Itxusia izan zen, hori ikustea. Aurpegia uretan zeukan. Hegaztia antzara bat zen, etxekotua. Lasai hurbildu ginen, baina gutako batek txalupara eskua luzatu zuenean, hegaztiak txistu egin zion. Eta hegoekin jo zuen. Ezin genuen usatu. Bapatean, Keterin gazteak nirekin zegoen, hots egin eta istriborra seinalatu zuen. Mina handi bat zegoen ur gainean. Alemaniarren opari bat. Norabideari eutsi izan bagenio berarekin talka egingo genukeen erdiz erdi. Abiatu egin ginen. Mina azken gabarratik 160 metrora utzi genuen. Eta soldaduek
errifleak erabili zituzten, lehertzeko. Berriro txalupara begiratu genuenerako Joana zen, ondoratua. Minatik atera ziren olatuek ondoratu zuten, baita gizona ere. Ziur aski txalupari lotua egongo zen. Hegaztia, aireratu eta inguruka ibili zen. Hiru aldiz inguratu zuen lekua. Hegazkin baten agurra balitz bezala. Oso sentsazio bitxia izan zen. Orduan mendebalderantz abiatu zen. Oso zorte ona izan genuen txaluparaino joateagatik, ezta? Hori kasualitatea, zuk antzara bat aipatzea. Friza bakarrik geratu zen, lokazti handiko itsasargian. Lotuta zeuden hegaztiak zaintzen zituen. Etzekien zeren zai zegoen. Lehenengo egunetan itsasesira joaten zen, eta itsasoari so egoten zen, baina bazekien alperrik zela. Geroago itsasargiko biltegian ibiltzen zen, han Raiadaren margolanak zeuden metatuta. Hango paisaia ilunaren une eta argi guztiak irudikaturik zituen margolanetan. Baita han bizi ziren hegazti eder eta liluragarriak ere. Haien artean, Raiadarrek aspaldian buruz egin zion erretratua aurkitu zuen. Garai hartan, umea zen oraindik, lotxatia, eta haizeak ilea astintzen ziola azaldu zen Raiadarren atarian, hegazti zauritua besoetan zuela. Margolan hark eta han ikusi zituen gauzek unkitu egin zuten. Inoiz ezer kunkitu ez zuen bezala. Raiadarrek arima jarri zuen margolanean. Bitxia zen, baina ura izan zen elurrantzara margotu zuen azken aldia. Ekaitzek beste lurralde batetik ekarri zuten hegaztia, eta hegaztiak lagun bana ekarri zien gizon bakartiari eta neska gazteari. Azkenengo aldiz itzuli zenean, Frizari abisu emateko izan zen. Ez zuen gizona inoiz berriro ikusiko. Elurrantzara ekialdeko zeru gorri minetik jeitsi baino askoz lehenago, itsasargia inguratu baino askoz lehenago, Frizak bazekien. Senak esan zion, Raiada ez zela itzuliko. Iluntze batean, ondo gogoratzen zuen nota altua entzun zuen Frizak zeruan. Hegaztiaren ahotsak ez zion itxaropen faltsurik eman. Une ura askotan bizi izan zuela ematen zuen. Korrika joan zen itsasesira, eta begiak altxatu zituen. Ez zuen itsasora begiratu, bai baitzekien ez zuela belarik ikusiko urrunean. Zerura begiratu zuen, eta handik, sutan zegoen zeruko arkutik, elurrantzara jaitsi zen. Orduan, neskak ikusten eta entzuten zuenak eta inguruan zuen bakardadeak barruan zeukan presa apurtu zuten. Maitasunaren uholde ukaezina negarretan askatu zuen. Izpiritu basati batek beste bati egin zion dei. Neska hegazti handiarekin egan zebilela zirudien. Iluntzeko zerura igo eta Raiadaren mezua entzuten ari zela. Zeruak eta lurrak dardar egin zuten, eta neskak jasan zezakeena baino gehiago izan zen. Friza, Friza, Friza maitia, agur, maitia. Elurrantzararen azken luma beltzek, mezuan neskaren bihotzeraino eraman zuten, eta bihotzak erantzun egin zuen. Filip, maite zaitut. Une batez, Frizak uste izan zuen elurrantzara lurreratu egingo zela itxitura zaharrean. Antzara lotuek farfullatu egin zuten, ongi etorria emateko. Baina gertu pasatu ondoren, aireratu egin zen berriro. Kiribil basati eta eder bat egin zuen itsasargi zaharraren inguruan, eta gora egin zuen egan. Hegaztiari so, Frizak ez zuen elurrantzara ikusi. Raiadarren arima baizik. Neskari agur esan zion, betiko desagertu baino lehen. Orain, neska ez zebilen egan, lurrean baizik.
Besoak zeruraino luzatu zituen eta oin puntetan jarri zen. Zerua ukitu nahi izan balu bezala. Oihu egin zuen. Jainkoak lagundi ezazula. Jainkoak lagundi ezazula, Filip. Frizaren negarrak amaitu egin ziren. Denbora luzez egon zen isilik, elurrantzara joan ondoren. Orduan, itsasargira sartu zen, eta raiadarrek egin zion margolana hartu zuen. Besoetan besarkatuta, etxerantz joan zen, itsasesi zaharrean barrena. Iluntzeetan, handik aste askotara, Friza itsasargira joaten zen, eta lotuta zeuden hegaztiei jaten ematen zien. Goiz batean, oso goiz, egunsentiko erasoaldian parte hartzen ari zen pilotu alemaniar batek helburu militartzat hartu zuen itsasargi abandonatua. Haraino jeitsi, eta garrasika ari den burdinazko belatza balitz bezala, lehergailuak jaurti eta dena infernura bidali zuen. Iluntze hartan, itsasargira joan zenean, itsasoak apurtutako esia zeharkatu eta guztia urez estali zuela ikusi zuen Frizak. Erabateko hondamena zen. Hegaztiak ez ziren itzultzera ausartu. Kaio izukaitzak baino etzebiltzan egan. Haien ahots kezkagarriak zabaldu ziren, lehen dena egon zen lekuan.